Kaixo, zemuz geha. Zemuz gabiltza. Mundue geota gehiago izan arren danetik, geota okerro dihula esango nukenik lertu arte baten, ez? Ikusten baitugu arlo orokorrako esango nuke ze gehiago ber, horrekin galdute. Humanidadie izadile galdute bizia. Aspaleti bizia, baina gaur egun badirudi jende gehienak ez dakilela hori. Ez dakile hori. Eta bizi dute telebistaz eta politiko hauek Euskal Herria indiz. Euskal Herria noin. Ematen dioten, esaten duten, argazkia, ez? Gaur honin argazki hori, ez? Esaten duten, dana hola itxeten duten. Argazkia. Ze argazki ikusten nahi da. Aspaldi izatet, hau lertu ingoala, ondamendi bat izangoa, zibilizazio zaten hori beti izan diola, piramidiek, ez dakize, bakize, hor jardun duten handikeri hori danak esertako ez dute balio izen. Eta bile da bilenak bizitzan aurkitu egiten du, nik ustez. Benetan egile nahi duenak aurkitzen juten da. Eta bakan batzu topatzen dugu bidin, hortan haidienak. Eta oindigen ere mundu egi bat barrun ikusten dutenak ez dira asko izango, baina geotak gehiago uste badila. Oin, zagarrak eta fruti bezala ustiltzen jungoa dena, hasi hori die izan nogena benetako kontzientzi dunen frutuk geldiko die. Hau ez da erreza ulertzen, bizitzan, harrapaute bizitan antzat, ez? Bizitza bizi berrien, bizitza sortutako menpekotasun hauetaz ezin jabetuta bizidan nantzat. Eta ni beti saiatzen naiz, bideo hau horretik egititut, pixkat elkarrizketa bat sortzeko, ez? Elkar trukaketa bat, ez? Ideak, pentsamentuk, baina gaitasun gutxi ikustez. Oso gutxi daude, ezin dutenak bereizi bea eta pentsakizuna. Bea, ni eta pentsatzen dudana. Nik hola pentsatzen dut. Eta hor badago garapen bat. Horretaz ez dena jabetzen gizatasun gutxikin bizi da. Gizatasunera besti begiratu eta besti ulertu. Begireta betzeko gaitasuna izan. Oso jende gutxi dago begireta begitu eta lasai egoteko aukeran. Hori ere bila egiten da, hori da lorpen handi bada. Ezin dute, badakite ze behitu berdan eta besteak ere ze behitu berduten eta ale, benga, hortxe, ezintasun baten, danak leku okerrea begira, dira. Honetaz ezkian jabetzen neurrien, ez dago ez harreman zuzenik, ez dago ez elkartasunik, ez dago ez herririk, ez dago ezer. Eta bale joan, baina euserten dit. Begi eta behitu, eta jakin zeintzukin eta nortzukin gabiltzen. Benga, zaila gaitezen, ongi izaten.